kaixo, txoriene, martitzen, on, zigorrek hartu, ez da, ja, Ez, nik itxot, holan, kaixo. Zanik? Ez berdina, nidea, ez dakit, beste simpleagoa da, kaixo, betikoa. Dotorea, klasikoa. Nik tipiko, nik nomen, haupa. Holan, buruak initxo oso? Ni, haupa, kaletina, haupa, zemat aldiz, haupa, eta hori nor zan? Ez dakit, baina agurtu jendu beti. Hori, mila aldiz. Lasai guk ez dutzu golan buruakin. Epa, ingo guk beti, ganoraz. Kaixo, txorien eta gaur martitzen daukau, eta horrekin bierrez da oso goxo. Neria klasiko handi bat, baina desberdin eta espeziatua joango dana. Bai. Eta izango da parmillana bat, bai. Alberginiena, baina joango da tomate. Tupper Club programa esuen irabazi batek errezeta honekin? Bai, Patricia Viteli batek. Ah, zu zinen! Ala! Ostras, sinatuko iazu gero, pensetez? Gero, bale? Gero. Oa, ze una, tio! Guatxa, jarraitu, barkatu monstien dizut. Jarraitu. Lasai, askotan gertatzen zait. Bueno, hau injot. Ama, Patricia Vitelekin, hola. Bueno, que fuerte, tio. Hau ingot, eta zuk zein gozu. Hoi nire txan da. Nik tagliatele batzuk ingo ditut, gari zain zuriekin. Bueno, pasta jateko beste modu bat, barazki batzuekin, errez prestatuko duna eta goxo geratzen dena. Oso ondo. Hartu, notak, errez da hau kontako zut. Lehenengo tomate saltsa prestatuko. Hortarako tipula erregozi eta gorritxuta dauenean, espeziak botako ditugu berakatzakin batera, minutu batez salteatzeko. Gero tomatia, gatzaputxo bat eta piper beltza. Hori, 20 minutuan erregozen utzeko, birrindu eta gero martorri txikitua botako. Bitxartian ingo alberginia xaflatan ebaki, irin, arrautza eta 20 birrindutik pasa, frijitu eta gorde. Eta gero izango da labeko erretillo baten geruzak itxia. Albergina frijitua, tomatia, gaztapurtxo bat eta errepikatu. Azkenengo geruzan kataifi pasta jarriko eta 45 minutu 200 gradura errego. Eta kataifi pasta da, hau, ontxe oso modan jarri dana. Hora, txokolate olen barruan eta jartzen da. Esan genduna lehenko, ez? Dubai txokolatea. Lehen izaten ziren olako otarrenxak eta biltzeko beba egoten zan plater bat. Gero igual, erabilikotela kurruskari geratzen da. Eta, bueno, joan olako denda espezializatu batera erostera. Eta jo, haukatzue kataifi pasta? Eso estan. Pistatxo krema ebai, txokolatea nahi bado zuein. Eta nik ez dendarixak. Eta nik ez lasai beste errezeta baterako da. Eta nik, eske, mundu oso dator txokolate horren bila eta. Bueno, ez, hau da... Alberginia parmigiana 2.0 egiteko. Bueno, espeziatu gehiago ez, prestakuntzak ez dauka holan... Baina ez da berdina zukin zenuena, ez? Asimpleagoa izan zan, ez? Nik Club Delta Prani nahuel bat, tradizionala zara. Hau da, alberginia, tomatea, mozzarella gazta eta albaka. Honek mozzarelaik ez dauka, baina aukiko dau berakatz pila bat, espezia pila bat, eta, bueno, desberdina joango da. Berez, martxan hasiko gara, lehenko tipula erregozten. Errezeta pila bat, zelan azten diba. Tipula erregozten. Bueno, eta errezeta honek, azkenean, zan da? Lehenko astean nintzen duen errezetarekin zerikusio pixkat lasainarekin badauka, ez? Pixkat izango zan baita... Bai, azkenean pasta biharrian, barazkixa da xaflatan doiana. Bai. Eta gero tomatia, eta egia da mozzarella aljakola bota, baina, bueno, nik beste gazta bota. Eta aragia ez da izaten, betegarria beti izaten da holan, geruzak, tomatea, alberginiak eta gazta, ez? Eta bai, barazki jalentzako da. Egia da, badauzela olako bertsio batzuk, aragi jalientzako eta gure... A.B rentzat, eta... Bai. Eta horrek aukitze dituzte, aragi xeatua, irugiarra, da hola. Bai. Danontzako egokituak itxe ditugula errezetak. Inor ez da nahi baztertu, orduan, aragi jaliak dien nahi be. Bueno, eta hemen hori da, mozzarelakin, pekorinoarekin ere inalda, segun eskualdearen arabera aldatzen dira hori, gaztak eta hori, baina bestela jokaera, egiteko modua, antzekoa berdinak izango dietanak, eta honek bebai badauka zekusik, baina kontua da hori, aragirik ez daukala, greziar edo turkiar errezeta famatuarekin, ez? Hau, nola da? Oinetzet etorrek, hor buruan daukat. Horik ez da gizain ezaten dozun? Bai, geruzak aiten dana alberginia, eta gero... Musaka! Musakarekin, bueno, badauka, baina... Zigor! Osa, gero jule nahi botatzatza berrua, Musaka eta indozu mus jokuana. Bai, baina ja, geratu nintza, etorre gauza, bazinaiz. Begiratzen eta amarekin itzen nuen legunean, da zigor zer da, ez? Jule ni bota kulpa eta listo, nien itzen olakoa. Baina, bueno, bakizu, edertasuna izan ezik,
Beste ia dana dena peatzen da. hori esaten dute, eta Bai. normalean oberen ez da izaten, baina, bueno, hau dagoena dau, eta zeingo diogu ba. Bueno, ba, hemen berzio klasikoa berez izango zen, alberginiak frijitu iten dira olio berotan, Bai. eta gero holan, bueno, horrekin ekiditzen dugu olioa zurgatzea, beste batzuk plantxan egiten dute, eta garbia aldera ero joana nahi izan ezkero, alberginia horiek ere labean egin alditu. Xaflatan moztu, labean erre, eta kasu hortan, bueno, ba, koiperik ero ez genuke erabiliko, eta, bueno, ba, garbiago egin aldu. Hori da, kozinatu bai ala bai, egia da, Bai. 45 minutu joaten dira lauan, orduan 45 minutuan ez eta xaflak gordini jarri kozina bingo die, baina errezetian gero emaitza ez da hain ondo geratzen. Ez. Beraz? Eta zer esanik ez, bueno, ba, ikema dugu, a ber, oin, hau, ogi birrindutik eta pasata, ingo du kurruskari geratuko da, baina gero, bueno, ba, labean tomatearekin eta sartzera eta hori, ezetasun askurgatuko du, eta ez dezagun espero, bagian gaineko geruza bai geratuko da kurruskari, eta batez ere katafia ero gainetik botako diozuenez hori bai ero bai. Hori da. Eh? Horrek emango zazkenean kurruskari puntua. Bai, baina alberginia xaflak beraiek, hor asmoa daukazuna hori, irinetik arrautzatik eta ogi birrindutik momentuan bai, badaude kurruskari eta hor jateko moduan egongo liatzkedeke, baina, bueno, guk horiekin gero, ba, gure lasaina o pastel berezi hau montatuko du, ez? Eta gero zigor truko bat. Bota Ze, truko bat. eia, kataifi pasa, karo, zuek etxetik ikusiko zue da, hori nun alda lortu. Horako, denda espezializatutan, Bai. interneten, edo bestela, baukagu eskuragarri filo orea. Vale. Eta izango zen filo orea, fin Fin moztu, moztuta, apurtxo bat txigortu, da horren, bueno, tankera iken dau. Ez da bardina, Bai. baina, bueno, Baina, bueno, a ver, engeike. hor, gure aurrean jente heldu asko dago, baina gaur egun jente heldua, batez nik etxean ikustu da amagatik eta, bueno, ba, moldatzen dira, Bai. interneten eta saltzeatzen badakite holako gauza bereziak ere internetez eskatzen, eta Kasetaguneak duenak, zenbat lagundu dauen. Zeinek? Kasetaguneak zenbat lagundu dauen Euskal Herriko baina herrixetan. egia da, azten, ni akoratzen nahi, jentea golan lagunak golan heldua jute ziren, eta hasieran, ba hori, WhatsAppak bialtzen da, ja, WhatsAppak bialdu do. E-maila bialdu dut ez da izan da, ja? Gero, handik hiru astetara etortzen zaiz, bai, hor drivean bialdu izkitut argazki batzuk, errezeta batzuk, da, oi, ama, da, nik drive ez dakit erabiltzen da, ba, bueno, ja, egia Eta da. gero, 2020an, ez, pandemia garaian, ba, egisa da, ama asko, aitza askok, ama mata aititi askok, ikasi zabien, hola bideo deiak egiten. Bai. Eta Holako zenbat zeuden, bat zegoen, zot, edo... Zoom. Hori, zoom. Nik horri kasi nuen baita, hartuta. Bai. Ekiren klaseko guztiekin anei ez da izen batzen ginen, eta danak hitz egiten batea, eta ez da izan esaten nuen. Boia, Zerako buruko mina. Bueno, baina, hortan ere, moldatu ginen, egin ginen, ez naizena egiten da gaur egun genetikoki egiten ari diren aldaketekin. Ni hortara, lehengune hitz egin duen bananak hauek, ez? Hartu, zuritu ondoren 12 ordu irauten dute oxidatu. Bai. Vale, oso ondo. Ba, oin, Zetako. John Hopkins Unibertsitatean, estatu batuetan, Bai. bueno, ba, tomaten eta alberginian gene batzu moldatuta lortu dituzte alberginia asko handiagoa. Bueno, a ver, segun ze ikuspuntutik ikusten baduzun, ba, lur zail txiki batean, egia da, alberginia kantitate gehiago izango. Gero zaporean espadau eragiten, ze asko bebai, nik Ja, ikuste itxudanak handixak horre bebai, gero hasi geixau. Bai, baina zeonera Sakarra hasietan eta tamainan moldatu dute. Orduan, hasi Ja. gutxiago, tamaina handiagoa lortu dute, eta, bueno, ba, hemen duela, lehenko hastian, duela aste batzuk itzein genuen, tomateak, ez? Tomateak oin ari direra saiatzen berreskuratzen lehen ze zapore zeukaten. Ze hori galdu, ina lortu duguna tomate perfektuak, oso borobilak eta oso politak, eta gero, haundiak eta tamaina handiagokak, baina zapore gutxikin, gozotasuna galdu dute, irabazi dutena tamaina handi hori, eta zuk esaten duzuena pixkat. Bale, lortzen badu, tamaina handiko alberginiak, eta horrek gozetearen kontra eta laguntzen badigu, eta gaina, zaporetsua baldin badira, Bai. ba, bueno, baina nintzen eguzaten, ni hortan, oraindik pixkat eskorra naiz, eta naiz pixkat, betiko gauza zati ez dituzu usten, beti bezala, gaur egun gu ja ez da ezautuko genituen betiko. Ze gaur egungo
alberginiak, ja gizakiak ikutu dituenak gero, auskalo, duela ez da izen bat, 200 urte nolako hasien, 100 urte. Eta hori izan da, hori, tomatekin oinari dira berreskuratu nahian, lehengo tomatean nolakoek izan ziren. Ez? Ze gaur egunguak zapore gutxi auki batzuk. Baten ez. Naiz eta sasoia izan, naiz eta ez dizuet esango, urtarrian erosten dituzun tomate batzuk, daude batzuk erosten dituzu, berdi zait, abuztuan erosten dituzu, eta esaten zu, ai ama. Ze plastiko zapore da. Ekutu behar baituzu tomateak, izan daitela ona izatu. Berakatza pixka bat, ez? Berakatza bai, arpurtxo bat. Bai, bale. 6 sortziale? Txikitxo? Pixka bat, a ber. Kanela apurtxo bat, bai? Kanelatuta zabitza azkena dut, bai, gozo puntuakin eta kuminoa. Oso, ondo? Honei, pare buelta, kanela etortzen da bapatian. Hau da, tomate saltza bat berezia, ez? Hau da, tomate saltza bat, bai, ze honen oinarrixa azkenean izaten da, alberginiak tomatea gazta, orduan, tomate saltza bat frigituta aldotzau bota. Baina, itxen badugu etxekua, zautzut nik nahiko eksotikoa dela. Hori esan banitu, etxekua, gure etxian, gu etxian niko klasikoa gara, kanelarik eta normalen ez digo botatzen. Zozo zu botatzen? Ez, alde hortatik. Arroz ez nire probatu diozu botatzen kanela? Izugarri hona geratzen da. Zu botatzen zuen esbait kuminoa? Ez, eskerrik asko. Bitu atzekuak. Tomateak bezala. Broma zan. Ni alabak estaten diamonen. Aita, ironia! Hola itxotu? Hola nitxostea. Tane, eskerrak abisatu dira zularitz. Enuen arrapatu. Hola, nola, ja, puntu horretan daude, ja, zate zuten batek, esaera zarrak, umeak hobeto babakin, bizarrakin baino. Bueno. Eta, bai, iristen ari gara horra. Ezin eskegatu, esan ezin eskegatu. Hori bai, norbaitek baldin badauka datorren urterako Bilbon etxere mata lokairuan, alaba ikastera joan nahi du Bilbora, eta eskertuko nizuek, txorienea bildu.eus, ez du ezer aurkitzen. Osea, txorieneko imeia erabiltzen zure interneteko? Bueno, a ber, detalle txikia bota dut, aizu, hemen, ez dakit. Bueno, norbaitek aukitzen bada. Ez apuntatu, baina, bueno, holan, torri txorien egon baten da, kontatuko diazu, zerbe bat. Bueno, bitartean, hemen jarreko. Barkatu behiteli. Ez, zure etxean zema lugu lehuz. Nik lau, zeba. Araitzek, erbidi, bizio. Zure, alaba etorteko etxera? Ondo ordainduko dugu. Ez da pentsau ez. Baina, a ber, sukaldean ondo moldatzen da. Ez jat umiak gustaten, ze gustaten nerabiak. Nerabiak askoz begutxia. Baina, zure kuadriako izan alda, zurekin, holan. Esto pentsaten, Zigor? Ez. Gero lagunak, edo horri etorriko dipurgan da... Gaina nire txien eskakon guztako ez da. Badakizu, ostegunetan, iluntzetan ez dira egongo. Ero egongo die lagun pilatekin zuetxa. Nola ditze dute, ostegun gipuzkoarrak. Gipuzkoarrak? Holan ditzen da Bilbon. Bai. Bai, hori, oso tipiko esan. Eta gazteize, ikasleak, eta ateatzen dian eguna. Eta, Bilbon daudenak zeintzu dira. Dienak, Gipuzkoatik eretorri dienak ikastera. Eta, hola ditzen zen. Bai. Bueno, sukalde kontuetara bueltatu gaitezen, ze hemen adarretatik joan gara. Zu arrautza estatzen hasiko za horiek, ez? Hori da, orduan, ointxe ingotena da, albergineak xaflatan moztu, gatza eta bota, eta arrautzetatik, lehenko irina, gero arrautza, hogi birrindutik pasa, eta frigitu ingo ditugu. Oso, ondo. Bueno, nik gaur Euskal Herrian, gure inguruan dauden jatetxe mota ezberdinei buruz hitz egitera natorkizu nahi. Vale. Bueno, zuri botako izut. Venga, jatetxe mota ezberdinak. Euskal Herrian dauzkagunak gure inguruan gaur egun, bai. Vale, pintxo tabernak. Bueno, taberna sartuko ditu. Bakarri pintxoak ez edaria begoten da, pintxoak, ogitartekoak, tabernen atalean sartuko ditu. Plater kombinatuak, ogitarteko eta olakuak, ez? Taberna dira edariak lehentasuna daukana, zerbait jateko nala, ez dakik goizetan croissant batzuk eta opil batzuk eta holan, eta gero pintxua. Baina geixen bat jendia joten dala, edaten. Hor, taberna, bale, venga, bat. Gero egongo ziren, jatetxiak, informalak edo, esan duguna, zehose, ogitartekoak, plater kombinatuak, eta holan, herriko taberna, izaten dana?
Vale. Bueno, ostatua sartzen badizut hor, ostatua ja mendi ingurura gehiago bilatzen ditugu lan. Benta, ostatua... Aspaldi izotela ikusten, holan, berririk zabaltzen da bina, izen horrekin. Holan, ostatuak eta horrek ez? Herriko ostatua. Izen horrekin, nin nahi eta nahi ez juningo nitzake hor. Horrek Herriko ostatu hor da. Nik Nafarroan eta ikusi ditxu, baina Bizkai aldean, ere aldean. Ez, gu taberni ditzatzeko, herriko taberni. Bai, herriko tabernia. Herriko tabernia. Venga, gehiago. Ez dakit, luxuzko jatetxe, ez dakit, ze kategoria eta. Bueno, zaiko naiz, bueno, venga, ba. Sagardotegiak. Sagardotegiak, non, sagardoa, eta menu itxi bat izaten den, naiz eta gaur egun sagardotegietan baita, bueno, urte guztian zehar irekita goten dira nia. Hor lehentasuna beda isak dauka, ez? Ba, baina jatekoa, baita, bai hor, janiten dala, bai ero, bai. Kulturala da gainera. Naiz eta era. Erretegiak, lehen izaten ziren, bueno, txingarrero lantzen zuten denak, orduan izaten zutena saieskia, arraia ezberdina, txuleta, oiazkoa, olakoak, erretegiak. Gehi, gero, menua, ensalada, ero, beti esparraguak, ero olako gauzak eta beti izaten zienak. Baita, atzerrikuak. Sukaldaritza japoniarra, italiarra, txinatarra, berdin zaitu. Exotikoak eta. Hori da, kapoko jatetxiak alegia. Gero, takik gaur egun hori jatetxe mailan, bokategia. Bokategia gehiago da gazteentzako eta badaude olako tokiak gaur egun. Esan dut zutena, ez? Bai, baina horrek igual, hori, basuk esan duzu, baina nun sartu, hori, plater kombinatuak, hamburguesak, ogitartekoak gazteak juten diren toki bak gehiago, ez? Garagarduak, erateko freskagarriak eta holanda. 5 eurotan saltzen bada, 5-6 eurotan saltzen bada ogitartekoa, herriko taberna. 10 eurotik gora, gastro taberna. Karo, eske hor dago gauzea. Oso ondo, bale. Bai, eta izena nola datzen, zera bat ados, bai. Gero, eguneko menuko jatetxeak, horrek normalean asko, lantegiak, poligonoak eta egoten diren, olako tokitan egoten direnak. Geroz eta gutxi haupena da, baina geroz eta gutxi. Baina egoten dire, eta egia da, jute mazatea holan, industria desente dagoen herri batzuetan gure inguruan, eta lehen gu azpititik eta izan ginen, eta hori izan da, poligonuan bertan, eguneko menua jatetxeak eta badaude. Gero, hori, horiek ez dakita inbe dauden, baina bufeta. Zuk, 15-20 euro ordaindu, eta gero... Eta nahi duzun beste jan. Nahi beste. Eta horrek ondo ikasita daukate. A ber, jente osatu du, bai, ni jungo nahi zorra eta kriston zuloa ino diet. Bai, zuk eta beste bik. Baina orokorrien jendia, juten da, eta zer daude horietan asko? Olako pastak eta olako saltza astunakin, frigitutako gauza pila bat ogi birrinduarekin eta olakoak, pila bat, askar jaten dituzuna, platera betetezu horrekin, askar jaten dira gainera, eta bete itzen zaitu, Eta zu horrekin betetzen zara, behiarai diru askorik ezaiela kostatzen, eta ero ja zaude, bueno, bai, badaude, batzuk egia da, egongo dira batzuk, agian, ordain dutena baino gehiago jaten dutenak. Baina orokorrian, negozio horiek, errendagarriak baldin badira, eta gaur egun oraindik ikusten dira batzuk, da, jendeak gutxiago jaten duelako. Alata benik, bakitzu zen izan dan ere, amets gastronomikoa edo izaten badot, txorinen lanei, hori lehena. Baina, bigarrena, hori, Legrand bufetera joan, badaurako Frantzian, ez dakitan munduko bufetik, haundiena, edo dotoreena, edo ez dakit zeinan, nundan, bueno, hori, oso haundixa, daukatzu munduko gazta bildumarik haundixena, eta ez dakit, 70 eurotan, edo bada, bufeta, ez da 20 eurokua, baina alatabe, oso ondo dauena. Nik, 80garrena marka erdialdean, hor Lope de Aroa hotelean Bilbon lan egin nuen, bost izarretako hotela, eta hor, geneukan, garai hartan, elegante jatetxe eleganteetan, barkatu, jaten zan, 6.000, 6.000, 8.000 peseta gatik. Gaur egun, 36, 45 euro bitartean egongo zana. Asko aldatu dira, gauza. Bueno, garai hartan, 5.000 peseta, 4.000 eta 5.000 peseta bitartean, 30 euro inguru, izaten zan bufet hori. Eta zan bufet elegantea bat. Zean, bufeta horretan, ez zegoen, aragixarra zeuden, azpizuna zegoen. Bakaiaua, era ezberdinetan prestatua, eta jende pila bat etortzen zan. Eta egia da, oso ondo jaten zala, lepo eta kalitatezko produktuak, ez? Orduan,
alde hortatik elegantea zen, eta zuk esan duzuna, Ja, olakoak gran eske- bufetero horren antzekoa, ez? Bai, olakoak gehiago izaten dira ontxe, wokak eta, ez? Bai, olakoak asko izaten dira, holan, asiarrak, ez? Bai, nik ezagutze dut bai, behitxu igual, olako albergini plateren bat egongo da, nik ezagutze dut bat bai, italiarra dagoena. Betxu. Bai, olake pastak eta pizza desberdinak eskaitze dituztenak. Azkenean, produkto merkia danoi gustatzen galkera, eta egun batetik bestera be, pasta bat saltzakin, atera aldosuna da aprobetxau. Platerakin, hemen daukat. Bueno, Bai, egiten izan, irinetik, arrautzatik, eta ogi berrinutik, eta fregitzen, ez? Hori Eta da. saltza hemen bilardean egiten, ez? hori eta hor, ez daukau lana hundirik. Bueno, beste bat, gozotegi, kafetegiak. Vale. Horrek gero eta gehiago da, kafea hartzeko aukera dago, gaina, bueno, batzuk izaten dute, gozotegia gaina bertan, agian bertan egiten dituztenak, eta olako batzuk gaina okindegia ere bada. Eta lehen ezagutzen hasi izenekin. Lehen, ontxe dana, hori ez, kafetegia edo, baina lehen, degustazioa. Ontxe, degustazio izena, nola jartzen dut jau? Ino, ezek? Ez, baina hori gastro taberna, o gastro ez dakit zer, ero Moda gastrolekoa. kontuak izan dira, di. Bai, moda, nik uste dut hor, bueno. A ber, ez dena ondo belarri ez duen egiten da, fast food. Janari askarra. Olakoak ere tamales, gero eta gehiago. Geroz eta gehiago, bai. Gero eta gehiago, eta gainera, bueno, hemen sukaldari handi batek kanpotarrak esate zuen, ez? Berari mine ematen ziola hori, Donostitik, gero Bilbotik, gero pasioan ibili, gastronomiaren meka obera deitzen zion meketako bat, Egunean, Argentina baino hobea bai behintzat. Hortik pasioan ibili, eta horrelako zenbat eta zenbat gero eta horrelako negozio gehiago ikusteak, ez? Pia bat. Pixkat, horren pena ematen du, baina hori da. Baita hori da, tamales. egokitu diko gara. Bueno, bai, Edo ni bestela? behintzat, nire aldetik behintzat dirurik ez dute egingo, eta ni horietan enaute ikusiko, orduan, bueno, militantzi puntu bat ere badu. Hori da. Egin Eta azkenean beharrekoa. zuk zure diruakin, erabakitzen dozu, ze kontsumitu, azkenean hori bai politika da, ez da? Bai, hori da. Bakoitzan kontsumoa. Orduan, hori. Esan. Bello, amanta laugero teiztu dukendik, hostia. Zeratik izango da, igual hemen San Marcos tarta, joan zen azteko lasaña da horregatik? Biteli, amantaletaz hitz egin nahi dudalako, Barkatu. Amantaletaz hitz egin behar dugu, amantel Vale. ezberdinetaz. A ber, ez da berdina, harakin bate daukan amantala, arrandegi batekoa daukana, sukaldari bate daukana, zerbitzari bate daukana, ero garbitzaileak daukana, ez? Amantal ezberdina daude, eta egia da ni, bueno, sukaldari nintzen, lehen jatetxe hasi nintzen egon goi mailekoetan, da denok txuri zuten ginen, gaur egun ja jendea sukaldaria juten dira pila beltzez, ez da izet, eta lehen amantal luzea bakarrik izaten zen zerbitzioa, ero lehenago batzutan erabiltzen genuena, baina beti normalean motza. Bai. Guk amantal beti montza. Gaur egun egia da sukaldari gehienak amantal luzearekin agertzen direla, eta esanakoa, alkondara ero sukaldekoa ere, kolore pila bat eta lehen beti txuria, egia da txuria garbitzeko errezena hori zala. Bai, eta gisa da, lau edo bost garbitxu bidetxuzu egunian, Bai. errexagoa da, lixiba purtxe batekin, da Hori da. praktikotasun aldera. Gero, hor, arrandegietan da lan egiten dutenak, oie normalean, esetasunakin eta hor badaude, urdinak ero txuria kolorean, eta ero, gaur egun plastikozkoa holan ikusten dira, material desberdinak. Material desberdinak gehien bat, zeintzuk gero ez bustitzea, ze gaina hor urarekin da ibiltzen dira askotan, eta arraia, arraskan eta garbitzen, orduan, komeni da, ura, ero impermeable puntu bat izatea. Eta horiek bardina izaten dute garbitzaileak, jatetxetan garbitzen ibiltzen diren langileak, ez? Han baita, papelateren artean da ibiltzen direna, hor komeni da norbera ez bustitzea. Hori da. Gero, harakinena eta hor klasiko izaten da, zen da, lerro beltzak eta hola berde eta hola kolore ezberdine gazero batzu izaten dituzte, horiek ere luzea, eta ero harakinena baita, eta arrandegietakoa, guantea, metalizkoa, hori bada espada, zen nik pusketa dena nuen behin horlako urdai azpiko mosteko Tipiko izaten da. gaiak. Eta ero zerbitzariena normalean amantala beti bajua izaten da, hemengo egoin ez dut, baina lehen frantzesak oso tipikoa zen, txorkatila dainako olako amantal luze bat, Totori izan hori. eta somelierrak larruzkoa. Ez da bai. izati, somelierrak larruzko olako berezia daukate, hemen gaina badaukate, gaina holan bere, ez da, ezaugarrien bat, eta gero, eramateko hemen kortxoak eta irikitzekoa, gero, egiten duten parafernaria guzti hori, nire lagun bat iristen den arte, eta alek ez da, zena ez berateko, kale motxoa.
Baina 3 Michelin izarretako eta kalimotxoa. Bai, baina goi mailako ardoarekin ingo dizu, hobeto. Ni bakitzu roka nahien jatetxean egon nintzela gara pare bat aste. Eta olako talde batekin da, neskat irlandez ezauen. Eta nik, zela ez da zula kalimotxoa inoiz proba. Eta esan ostan, hemen probaukot, eta nik, hemen ez dakit eskatuko nauen. Ba, eskatu zen da tabezotzen. Bai. Sekulako ardauakin. Hori da. Baina, bueno, ni Esan, goxua dau. Da nik, bueno, nire etxean ez da ardo honekin eitzen, baina goxua dau bai. Ni hortik kanpora atea izan ez, eta parrandan eskatzen duan ardo kopa bat eta kola dari bamezez. Eta ero norberak egiten du. Hori, beste aukera bada. Zer modu hau, a ber. Badoia, aurrera doia, baina igual, zuei, denbora aurreztiarren, honek aukiko itxuguia, xafladanak frigituta, tomatia birrinduta, eta tomatia orduan botako zau martorrixa, eta ziko gara ja, geruzok mutatzen. Tomatia, hemen txe birrindu dugu, Tomate saltza espeziatua. Espeziatua, hori da, dagontxe gehiago espeziatuko dugu. Vale, eta hau, esan duzu, montatzea... Hori da, hori geratzen jaku. Ontxe martorria bertan txikitu. Vale. Eta gero izango da, zer? Zez berdintasun, zuk egin zenuena, bueno, ez dakizun entzako, Tupper Club, ez? Programa, nola izango zan teknikoki? Club del Tupper? Tupper Club, bai, hortan, programa hortan. Programa hortan, nola egin zenuen, zein izan zen errezeta? Errezeta izan zen berdin. Hau berdina hola nahitea? Gero tomatia inauen nire tomatia, berez da kipulakin, nik piper berdia botatzen zabe bai, tomatia eta birrindu. Zen neurri kipula tomateko? Erdi eta... 800 gramo tomate tipula bat, edo. Vale, oso ondo, gero? Eta gero izan zen, tomatea. Vale. Alberginia. Mozzarella. Mozzarella-kin kasu hartan. Mozzarella. Vale. Izan zen. Eta hola eta gero parmako gaztakin bukatu. Eta hor zer emazean, gero janariak, gero taper batean sartu alzirenak eramateko hori da. Hori da teoria. Da orduan nik hau sartu naben, azkenean hau laban itxen dozu, baina krematxu geratzen da barrutik, saltza hauka. Bai. Eta bi ez hauin gainera izatea, ze gure partaide bat, zan barazki jaria. Orduan, izan bizien bai ala bai barazki, errezta barazki jarientzako. Vale. Eta orduan izan hauen Jose Aldotin. Eta epaimaikide moduan nokiten hor, nokizu? Guk. Zuek? Partaideak berak, baina zuk zuria ezin dozu boskatuta. Oski. Eta orduan, hor kritikatu itxen dozu, edo ez. Eta, zer mogu hori. Eta nik, karo, nik bakitzu telebista zelakoa da. Baina, realitiak ez. Hau ez da, gurea da, serio, dana, benetan damo. Hemen gertatzen dana, gure utzak ero, ondo egindakoak ero, danak hemen agertzen dira. Guk ez dago sekreturik. Hor nabieni, eta hau gustatzen gatuta, bai. Eske programa bat da, eta aputxo bat, kaina esatu da nik. Bueno, hori bai esaten zaratzetik, Bai, da, orduan, karo. Bazion bat, hori nik Club del Tupper eta ikusi dutenian, jende ezaguna, eta esaten, baina hau atsegina da. Eta gero programa horretan, kristoneko kaina zartzen. Bueno, hori bai gertatzen da. Bai, a ber, azkenean, jentea pixat hori saltza hori ero bilatzen du, olako programatean, Denak esate, egon gozen, ze hona, eta ze jatorra, eta ze zorare, eta saltza pixka. Hori da, kaina potxo bat, hori bai. Hola, ni bartuz hori? Bai. Baina, mesede, baina, eta gazta, honi ez da, lehenengo tomatea, baina lehen gazta gota diezu lehenengo, Patri. Zer zabiz, keba, nik uste nuen ondo eta ez dakize. Ia zuri ditzen dut zuen urrengorako. Ha? Ia zuri ditzen dut zuen. Nik ez du jolusa, nik ez du jokurik ematen horako batean. Baiet? Ez. Horan, txistetxo bat, dantzatxo bat. Oixe faltado. Zidazu ni hemen, atzekalde honetan, lasai. Betxo alturan egin daukat, ukondua. Holako, 80 gradu behar dira hemen, perfecto izateko. Eta txak hemen behira, holan, usaimen, baina, egia da, espeziak zuek asmatuko da hori, etorriko da, hemen behin baino gehiotan aizpatzen du, baina etorriko da telebistak izatea, holan, usaia, ero etxeetara bialtzea, eta benetan, martorria bota dionen, baina batez ere lehen kanelan ikutua, eta kuminua. Kumina etorri da. Bai, etorri da. Eta hau berezia joango dana, izango da. Kataifik pasta? Kataifik zaporek ez emango, ez? Patri hor bakarrera azkenen kurruskari puntua bilatzen dut. Hori da. Orduan, hau, holaxe, geratuko oliba olio. Txorrotada bat, eta bukatuko gazta apurtxoak geixauk. Kasunetan joango da,
Parmako gaztapurtxo bat. Vale. Orduan hau, fin. Hau ere, harina. Hemen alberginiak eta sartu dituzu, baina hau janda, Hau? gero. Legunean kaneloiekin esaten genduena, Aizu, Zer hau hemendik? nere dieta guztiak akabo. Bueno, Venga. noixian behin. Eta ointxe ingot, zigor iturritaren trukoa. Bakitu zeinan hori? Bai, Labera sartu, bai. eta gero labetik batatara. Bai, guanteak jarri izkizut hemen, Bitu? Bai, Ai, Entzatzen nahi jatzau zelata. Ala! Eta nola induzu hau? Telebistako magia zeuna dan, Bai, ez da. Betxu, Nio. Hori dauka itxura horrek. Bai, ez da. Ale ba. Honik jarriko zau. Baterri, katafi erosi duzun ontan, Dubai txokolatea inbarko diguzu, Eta bai, zepila, saurau jat, orduan. Bueno, Gaia idatzi dut. Horratik. Ale ba. Eta kostazu platertxo bat. Bai, Nik atarako de bai olako koiara bat. Izerdi patxetan nau, bero, hor bero. Bero, laba piztuta. Ez dakit zuenean nola, baina hemen Miramonen behintzat gaur, bero daukau. Miramoneko mikroklima. Gure gara, bai. Bitxu. Zeran, kurruskari geratzen dan. Eta hau bitxia da, ze Miramonen beroa izan aldo, baina hor egian, hor bertan, euritan izan. Hau, bitxia, felindan. Ondo gu, mikroklima. Bai. Guk ez du asmatu. Eokite iten dago, hor tutin botei batzuk eta. Da, hemen gure parmillena kurruskaria. Torreona, txiki, torreona. Vale. Mostu mirazo. Zerekin baina. Bale, parkatu. Uste nuen, Eske, ostra, gaineko geruza, kurruskari, benetan geratu zaigula kurruskari. txokasun, satitxo bat. Eskerrik asko. Tako bai hartukot. Hartu baina, hor daukazu. Ezin dut, hor, txas, gure sardezka magikoa dukat. Eta honei bai, mozzarella gazta edo urtzen da gazta hon bat adotza zuegota. Bero. Una. Ona. Orduan ni kritikatzen hasi beharko ditu, zer ditu zaizu Patriren? Ona, bai, benetan, egin du nigan pentsatzen, eta honi? Eta honi hau zau bat, tomate aputxoa gehiago eta gainetik. Baina, kurruskari guztia izorratu diozu, Patri? Hori gero kritika jarri. Ne, pusketa ir. Hala, ointxe gatoz, orain, pasta. Zerekin, gari zein zuriekin. Tagliateleak gari zein zuriekin. Nahi eta nahi ez horrela esan behar da, bestela esan izango errezeta italiarra. Zer postutan zuen italiarrak, zazpigarren, bosgarrenak ez? Munduko... Bai, zerrenda. Lau bostero uste duzala. Bai, tagliateleak ingo ditu gaur, pasta luzenka zapal hauek, eta, ikuste dituzue, bi, hiru, lau osagaiekin, errezeta horrela egingo du. Tipuleta txikitu eta sartagin batean erregosten jarriko dugu, gari zein zuri azpiko enborra kendu eta gainerakoa zati txikita moztu eta tipuletarekin batera erregosten jarri. Pasta egosi eta erdi egosia dagoenean bertako ura gari zein zuri gehitu, 3 buelta eman, gazta bota, beste 3 buelta, oliba olio txorrota bat eta zerbitzatu piper beltzez lagunduta. Orduan, erreza, kipuleta pixka bat erregosi gari zain zuriak eta parazkiak jateko modu erraz bat eta umei pastarekin nik uste dut edo zer sartu aldi egula. Hemen, nik erakurri nuen ez dakin nuen tagliateleak olako ontzi lapiko altu baten urraskorekin, nik pasta urraskorekin eta gatz desenterekin beti egiten dut, baina beti zabalean. Tagliateleak irakurri nuen ontzi altu batean inbarzila. Orduan nik ontzi altua jarri dut. Nik tagliateleak, ez dakit metro baten daukat hemendik. Baina irakurriot ofizialki Boloniako merkataritza ganbararen arabera, hauk bituztela lehorrian 7 milimetroko zabalera eta egosita gero 8 milimetro. Hori gero emango dizut. Baina hori... Ez dakit olan kalkulatzen. Bueno, tagliateleak historia politxa dauki,
Bai. Ez dakit egisa izango den edo ez. Baina, 1487an sortu ziren, eskontza baten ondorioz. Eskontzako neskia zan Borgia famili ospetsu honen, Mafiakin gaude orduan, bueno, bota, segi. Neskia zan, familia ospetsu horren kide bat, Lucrecia Borgia. Baina noreta Lucrecia. Zaukan hilia holan Rubisa zan, eta zaukan hilia Lucia. Eta orduan, bere hilean inspiratuta sukaldari batek sortu zauen pasta hori. Horan zierako, metxoi luzeak eta... Eta zabalak izango ziren, egon pixkatez, bale? Eta rubi ezaleko. Ez dakit egisa izango den edo ez, baina, historia politxa da, eta pasta mota honek ondo kombinatzen dau saltza lodixekin. Azkenean, aragisa daukienakin, horregatik asko ikusten dugu boloñesa saltzakin, adiz, untxiakin bebai, oran untxia saltzan, saltza apurtxo bat, harinagoa nahi badozu, alda izan, ogi birrindu eta intxaur birrindu apurtxo batzuk, holan? Edo, arrautzakin, tomateakin, irugiarrakin, edo beste salsa simplio batzukin. Edo, zain zurixokin. Bai. Hemen, ez dizuet azkena utzi dut, zain ziruek gehienen jakingo duzue, baina bakizue hau trukutze, guk esaten duen, beko aldeko enborran atalau oso aritsua da. Orduan, horrela, zenbat mozten da, tirain, eta bera bakarri puskatzen da tokitik, erabili. Honekin, beste ekipula pixkatekin eta holako krema bat eiteko aukera izango genuke, baina hau erabiliko du. Pasta hemen dagoeneko, irakiten beti pasta egosteko, gure irakiten egon behar da, gatzarekin, sartuko ditu gure pasta, eta hauek 6 minutu behar dituzte, eta hori dakit paketeak hori jartzen didalako. Eta paketeak kasu mito. Eta paketeak hori da, zerbait badakite, beraiek ekoitzitakoa da, eta esaten badute 6 minutu. Ingo duna da hori, hau, satitxuetan moztu, esan duzu, aragi xeatuarekin ondo juten dena, guk aragi xeatu itxura mango dugu. Guztean daukatzu, Bain jarri behatzean, salteatu ingo dut, azkenean ez dut nahi erregostea, salteatu ingo dut. Venga, vale. Vale, azkenean zuk esan duzu, pastan, etiketa ikusi da, hortan, orientazio ona dala. Bai, bere egin zuten normalea, zenbat. Orientazio hori ez duzukiko itxasuan galtze pasta. Zoan ez ez. Zein da naufrago baten dieta? Algak? Segun, naufrago bat, uarte batean? Ez. Itxasuan galduta. Hor bi adibide egon ziren, edo bi notizia egon ziren, pertsona batzuk galdu inziera. 2005an bi lagun mexikar atarazien ozeano barean marrazo arrantzan, eta gero nora ezian eman zabien 286 egunia urte bat. Itxasontzian bertan? Itxasontzian bertan, gero hartu zituzten, horrek ez, ia urte bat eta gero hartu zituzten Australian aurkitzu zituzten, baina ordura arte bakarrik, bisok, mentza konpainia, berbaiteko edo. Bai. Negariteko bisok edo. Ez dakit. Eta horrek esan zabien, azkenian, gaztixak eta hartzen zituztela, eta arrainak, ez dakit, eiza truko ingo zabien. Arrantzatu bai, baina... Euri ura, dan. Ostra! Bai. 2012 urtean, arrantzale bakarra atarazan. Bai. Eta nora ezean eman zituen 438 egun. Hori da etxean bota zuen berzioa, baina benetan zein izan zama, hori, txak, ez da gizu, liatu itzen zan launekin, jola, astana. Galdu eta itxasua. Gustau, bai. Eta berak esaten zauen... baita. Itxasontzian baita, eta berak esaten zauen, eurixa etzauenien itxen, edaten zauela dordokan odola. Eta janarixa eta etzauenian hartzen, hor, itxasontzian bazuzela olako labeso morro batzuk, eta horren bidez elikatzen zela. Beraz, bizitzako gorraia urte bat eta hilabete pare batzuk. Hori Jack Sparrow egizuen olako zedo berbait. Dordoka Jack Sparrow, Karibeko piratak, bi dordoka holan erakutsi zien, eta beraien gainean juntzan, uarte batetik, ies egin zuen, bi dordoken gainean. Eta harrapatu zituen, lotu zituen bere hileakin egindako sokarekin. Eta benetan pasazan, Hombre, benetan, nire semea lehoik galdetu. Danak ikusitu, bostak. Bai, zientziak esaten dago. Bai. Bueno, hemen, beti pastari zer botako diogu? Pasta egosteko erabilitako ura. Honek almidoia dauka, hemen pasta botatzen nahi den almidoia, eta honek laguntzen du normalea, saltzen batero erabiltzen badu, itxasten. Honekin guk lortuko duguna hoin da, erregosten izan ditu gure zain zuri hauek, pixkat egostea. Orduan, ja, da honeko pastari 2 minutu ero 3 faltako zizkio, eta gero izango dana, pasta ona ateratzea. Vale. Beste zabek?
ba ez, ze gomendio jarraitu bitxugun, gu geratzen bagara, ba... Venga, bota. Bueno, egoera hortan edo, ez dakit helduko da el momentua. Espero, ez? Espero ondiko bai ez. Baina, bueno, lehenengo saiatu irrati edo olako telefonon bat edo izaten badozu, saiatu, bueno, ba, komunikazio bat edo izaten. Bai, norbetik WhatsAppa bidalu lagundu. Hori da, WhatsAppa bidali, hemen nau, bidaliko zut ubikazioa eta etorri bila. Ez ba, bueno, saiatu, naiz eta gero, inobesek esentzun, baina zuk behintzat zure esfortzua inozu. Gero, hidratatu. Euri ura edan bida, itxasoko ura ezin ja eran. Dordoken odola baita. Dordoken odola baita. Vale. Bestela, mingaina pustu itxen gatzu, beltz jartzen gatzu, da itxa ja... Bueno, vale. Ito itxen zara. Vale. Gero, arrantzatu edo eizatu. Ez tozuko sinatzerik izango, baina, bueno, handaukatzu denbora libre pila bat. Bai. Ura eta bueno, ba, uidozu makillen bat edo. Bai, teoria egia esan, nahiko, bueno, gaur egun badaude olako tutorial, kontua da, lehur biluta. Bai. Itxasora ateratzen bazaete, lehenengo olako bideo pila bat ikusi, nola, survival, last survival, nola, bizi iraun itxasoan, ez da izan, eta gero ikusiko zuen, horretan agertzen den erdiak ez dizuela balio zertako. Gero kafe bat hartu, eta hor sobretxotan agertzen den mezu bat itxaropena izan. Hori da, nola da honek, gaineta horiek, horre txinatarrak, hartuta daukatenak olako... Bai, ontxe, kafietan eta kafesnia eta zotzunian horrek azukre sobretxotan horbe bai mezuak eta egoten dira. Ah, bai, olakoak jartzen dituzte? Egoten dira. Aha, bitxo. Bueno... Hori alde batera utzita. Ala ere, baina zientzia fikzioa ematen du, nahi dut esan, 300 piku eta inorekin ez gurutzatzea, egazkin batek ere ez ikustea... Oso txikina zara. Bai, baina, Patri, baina, a ber, hauek, nahi dut esan, galdu dienerako, eman dute norbaitek esan du, nire zen arretxean ez dela gertu, ero nire bikotea... Norbaitek botako zitxun falta. Ero norbaitek isili, zen horrezta gertu abestatu. Emazteren batek esango zara, ia galdudan betirako. Ez, hori ez, Patri, mesedez, Patri. No broma da. Baina, egia da ez, eman dutela zure galduzarenan abisua, ez? Bai, baina, bueno, badau jende batzuk, badauz pertsona batzuk, igual, ez daukenak ino be abisuri emoteko. Ostra, baina, ez da jarrian norbait kontatu esan, ez, Jose Ramonen itxasontzia dela da, eta ez da bueltatu, ez da git, ez? Ba, bueno, jendi abisau. Vale, hori da. Bueno, gazta honek ingo diguna da hemen, oin, momentu batean, olako, esan dugu, arrautzarik ez daukagu, baina bai ingo digu karbonara antzekoa. Hemen, ura, gehi, gazta urtzen jungo dana, eta jungo da, saltza pixka loditu ingo digu. Orduan, 2 minutuko olako irekinaldi bat, oin, ikusiko ja urtzen hasi da, ur pixkar gehiago botako dut, eta nahi duana da olako saltza askar bat. Piperbeltza, beldur gabe, uste duzu ja nola urtzen doan gazta, hemen 2 buelta emango izkiot, eta gero, maira, sardeskarekin, eta zurrupatzera danok. Beldur gabe. A ver, egiten dugun profesionala bezala batei. Osona. Bueno. Ostra, ben pixka kontorsionismo puntu badauka honek, Reza, hortik bertatik ateratzea besterik ez duen euken. Ez tozu zainzuririk hartu baina. Ez tozu zainzuririk hartu baina. Hau zain zaporea mateko, gero berez, errezetak ez dara gari zainzuririk. Koieratxo batekin hartu, batzuk. Bai, ama, bai. Kludeta perria nola nimerko nuke ez? Hola, txar. Baina taper bat, Bale, beste endako ez da geratuko, beste razio endako. Laurok, hemen dauzkazu, gure tagliateleak gari zainzuriekin. Ja, bukatu. Bai. Ja, nola. Ez gara, ez da, ematen du, ez da. Txe, boludo. Bai, eta... Eta... Gira que, bai, bota ospina putxo bat, bai. Ez, oliva txarrata bat, bota behar zaio, bai, ero, bai, pastari. Benetan eskartzen dana. Eta hemen oso goxoa beratzen dira, pinazi batzuko lan, ero, honek, nori, katafiri ze bota behar diozu? Pistatxuak. Pistatxuak, birrinduta pastarekin benetan, Emaitza. Goxo geratzen dira. Bueno, hemen da oin. Atara, izkina batera, berriro bueltak eman. Pero zainzuri batzuko lan hartu, sarraxokin.
Ona, hau. Uixo. Bueno, usua. Bueno, lagunok. Gaur, italialetik, bi errezeta zuentzako. Bai. Eta bihar, errezeta tradizionalen eguna, eta Asteazkena. auskalo zer daukagun txorienen. Baina Sorpresa. zuek, ez dutzik egin. Hori da, jakiten nahi baduzue, bizar guretik datorren. Agur!